Mendiko abeltzaintza estentsiboa. Imaginatzen duzu egunen batean egunak argitzen duela Euskadin, eta gure mendietako abeltzaintza guztia desagertu egin dela? Nolakoak izango lirateke gure belardi eta larreak? Zer gertatuko litzateke baserriekin eta abeltzaintzarekin? Ze itxura izango lukete bidexkek? Imaginatzen duzu paisaia hori? Ez da zaila imaginatzen. Gure mendiko abeltzaintza dagoeneko desagertzen ari baita. Eta horrekin batera ekartzen digun onura guztia. Berari esker, sastrakak kontrolatzen dira, bideak garbitzen dira eta suteak saiesten dira. Mendiko abeltzaintza estentsiboak paisaia paregabeak diseinatzen ditu, gurea bezalakoak. Lurtzorua aberasten du, biodibertsitatea sustatzen du, ingurumen balio handiko ekosistemak kontserbatzen ditu, eta gure herriak eta kultura ondarea bizirik mantentzen ditu. Gainera, goilarreetan elikatutako ganaduak, zapore eta kalitate handiagoko produktuak eskaintzen dizkigu. Gure mendia abeltzaintza bultzatuz, milaka animaliek beren bizitza giltzapetuta eta pilatuta igarotzen duten makrogranjak ezartzea ekiditen dugu. Horregatik, aske-aztea da naturala. Haien ongizateagatik eta gureagatik. Ingurumena zaintzeagatik. Gure paisaiez eta kultura gastronomiko bereziaz gozatzen jarraitzeko. Mendiko abeltzaintzak gure babesa eta errespetua merezi du mendira ateratzen garenean. Zuk lagun dezakezu haren desagerpena geldiarazten. Sartu zure saskian kilometro zero elikagaiak. Hurbildu zaitez bertako merkatuetara, hitz egin ekoizleekin, ezagutu haien egunerokoa. Sustatu jasangarritasuna eta erakutsi naturala denaren balioa hurrengo belaunaldiei. Euskadiko mendiabeltzaintzako produktuak. Beste ezeren gainetik, naturala zaindu ezazu. Ruraltza, landa eremuarekiko eta biodibertsitatearen kontserbazioarekiko konpromisoa.